Honetan, bi zatitan, nik hitz egingo dut. Lehenengoa izango da justu hori, elemento batzuk eman ulertzeko egoera hau. Zer gertatzen ari zaigun, egoera honetan. Eta bigarrena, pista batzuk aurrekin, aritzeko. Nire esaten dut, ni ez naiz errezeta zalea, horretik errezetak ez ditut ematen, hemen magia ez dago, nik esango izkizue pista batzuk, orientabide batzuk, baina egia da, gero azkenean, norbera, alduen bezala egingo du. Bai? Bueno, lehenengoa, saiatzea ulertzen egoera hau eta zer gertatzen ari zaigun. Ni nire lanagatik asko partekatu dugu eta landu dugu gure artean eta espezialistakin justu egoera honetan zenolako eragina daude lehenengo helduengan, guregan. Zergatik planteatzen dut horrela, aurrek nola jasotzen dutena beraien bizitzan bi bide nagusietatik jasotzen dute. Bata da, helduen eredua ikusten. Eta bestea da, helduen bitartez harreman zuzenetan. Horiek dira bi bide nagusiak. Eta noski, beraiek edukitzen dituzten esperientziak. Beraiek sortzen dituzten esperientziak, beraien ekintza, jolasen bitartez. Baina guregatikan batez ere txikiak direnean, da jasotzen dutela errealitatea. Eredu bezala, egiten duguna, nolakoa garen, eta beraiekin nola edukitzen ditugun esperientzietan. Bi horietan batez ere jasotzen dute. Hau da, importantea ulertzeko horregatik zer garrantzia duen lehenengo ulertzea helduoi zer gertatzen zaigun egoera honetan. Azken finean, gu espezialistakin lan egin dugunean, espezialistak larrialdietan lan egiten dutenak, gerra egoeretan, edo lurrikara daudenean, edo uholdeak, eta joten dira laguntzera, familiei, aurrei, laguntza psikologikoa ematera eta bar. Eta beraiek esaten ziguten, aurrek batez ere jasotzen dutela eragina ez hainbeste zuzenean, baizik eta helduen bitartez. Horregatik, nik asko landuko dut hori, hau da. Nola gu izan behar gara nola da filtro bat. Pandemia egoera hau iristeko aurrei gure filtroaren bitartez. Bai, hau oso importantea da. Orduan, zer egoeran gaude, zer gertatzen ari da. Pandemia hau dagoenean, virus hau dagoenean, zer da guretzan, mehatxu bat, eraso bat. Nola, erasotetan gaude, sentitzen dugu gure burua, gure baitan, eraso bat egin digutela. Hori gertatzen denean, gure bizitzan eraso bat jasotzen dugunean, egiten duguna da, defentsak sortu, horren aurrean. Defendatzen gara, erreakzionatu egiten dugu. Eta hori gertatu zaiguten hori, erreakzionatu egin dugu. Segun nolakoa garen, segun zer nolako egoeran egon garen, eta bat, horren arabera, modu batean edo bestean. Baina denok gaude barne. Hau ere esaten ziguten espezialistek, esaten ziguten, klaro, egoera horietan gerra bat dagoenean, lurrikara bat dagoenean, berez, juten diena laguntzera ez daude egoera hortan, baina kasuetan denok gaude barne. Ni hemen hitz egiten dut, anitu bezala, baina ni nago zuen bezala. Egoera honen barruan, ni ere jasotzen ari naiz guzti hau. Bai, ni neganagatik egin dut hausnarketa handia, baina azken finean ni nago ere barruan. Eta ikusten duguna da, hori, ze zaila den, ez egotea erreakzioan, ez bizitzea erreakzioan. Eta adibidez hori izan daiteke arrisku bat gero gure aurrekin godenean. Gu baldin bagaude tensioan, baldin bagaude urduri, nahi gabe nola ala transmititu dezakegu urduritasun hori. Ze sentimenduak, ze emozioak dira sortu direnak guregan garaionetan. Nik aipatuko ditut, eta segurena pentsatzen dut zuek batzuekin identifikatuko zaretela. Pentsatzen dut dedoi gertatu zaizkigula alako sentimenduak, emozioak. Bata da ez jakintasuna, ez jakitea. Eta hori da, orain arte, inork ez digu esan argi eta garbi zer lan hau, zer gertatuko lan, noiz bukatuko lan, nondik dator, gero neurriak badakizuen dira alde batean modu batekoa, bestean beste, orduan ez jakintasuna. Eta ez jakitea sortzen du, zalantza sortzen du urdurintasuna, segurtasun eza. Hori da sentimendu bat, denok gaudena. Horregatik, eta horrek ere eragiten du guregan bilatzea nola da ziurtasuna.
hau da, nola da, gu saiatzen gara aurkitzen norbaitek esaten diguna zer den benetan gertatzen ari dana, edo ematea egia bat, nola da, ez? Eta batzuetan exigenteak izatea besteekin, nola ni nago segurtasun eza hortan, nik bestei eskatzen dena da ziurtasuna eman. Eta nik esango duke gara honetan, arrisku bat izan da exigenteak bihurtzea besteekiko. Nik gaizki dago, beste zaindu behar naute, beste mekanismo bat, erasotatuta sentitzen garenean, bilatzen dugu ere, edo kalte bat jasotzen dugunean, bilatzen dugu, zein dokan errua. Hau da, orduan, beste mekanismo bat da, besteei proiektatzea errua. Besteen errua. Ez daki zeinen errua da, nire egoera. Eta gure ingurukoekin gerta daiteke ere bai. Nola da, bilatzea beti nori bota errua. Orduan, nola da, gure eguneroko bizitzan gertatzen zaizkigu gozak, areagotu egin dira. Gure emozioak, gure sentimenduak areagotu egin dira. Zailagoa izan da, bideratzea guzti hori. Gaude, nola da, sensibleagoa. Beste sentimenduak bizi izan ditugunak, bata da, amorrua. Amorrua, zergatik amorrua? Alde batetik, eraso egin digute, kendu digute zerbait, kendu dizkigute gauz asko, gure bizitzan. Kentzen dizutenean zerbait, nola da, amorrua sentitzen duzu. Eta bilatzen duzu, hori zein da, horren erruduna, amorrua. Amorrua da sentimendu ere oso mankomuna, berriro ere beste arrisku bat aurrekin. Gu sentitzen dugun amorru hori, batzutan bideratzea gure horrekin. Bai? Ikusten duzunez, karo, gehiagizko sentimendu, emozio hauek, gero oso importante izango da nola ez bideratu gure aurrekiko. Baizik eta mantendu helduen artean hori, bideratu gure artean eta saiatu aurrekin ez bideratzen. Beste sentimenduak bat abandorroa, baina beste bat izan daiteke justu kontra bat tristezia, nekea, momentu batzutan, nola da, depresio bidera esan dezakegu, zer da hau, ezin den gehiago, gainera, egoen honetan, asko gertatu dira lanetan, ez dakiz, konfinamendua, beste hauan, eguneroko bizitzak, zenbait kasutan oso zaila bihurtu da. Orduan, batzutan amorra eta batzutan bertan bera erori. Eta, klaro, aurrekin gaudenean, guk eutxi behar diegu aurrei. Claro, guk ezin badiogu eutxi gure buruari, nola eutxi aurrei. Horri ere, da beste arrisku bat alako egoera batean. Guk ezin, eta orduan, hemen hartzen da beste arrisku bat, eta da, claro, orduan, aurrak bideratu, nora? Pantailetara, egin den gauza bat. Nik ezin dut, eta jarri pantailaren aurrean aurra, eta gutxienez ez du lan ematen. Hori izan da, arrisku bat, ja gizartean zegoen arrisku hori, pantailen arrisku hori, gehiagizko presentzia, baina pandemia honetin, azeleratu egin da asko. Gero horretaz pixkat argituko naiz, pantailak. Baina egia da, pertsona batzuentzako izan da, nola da, flotagailua, horri esker, deskantzatu, deskargatu, zama hori, ni ez nago ondo, eta ez dut indarri, pues venga, pantailak egingo du lana. Eta orduan, pantailak ordezkatzen du nire presentzia, nire harremana horrekin. Hori da beste arrisku bat, sortu dana. Kontratzen zaiten, nik esaten ditut arriskuak. Hau egiteagatik nik ez dut esaten norbait monstro badala, ze gaizki ez da bertatu daitezken gauzak. Edo gaude horretan eta gerta daitezke alako gauzak. Zailtasunetan gaude. Bai, horregatik, logikoa da alako gauza gertatzea gure bizitzan. Beste bat, beste sentimendu bat, nagusitu gindana da beldurra. Beldurrez egon. Eta zenbait familietan eta hori gainera bihurtu da egia. Norbait gaixotu dalako, baten batilda, aitona monakin ez daki zer, orduan, beldurra. Beldurra ere, beldurra beste sentimenduak bezala, segun zer olako aurreko egoera genuen. Hau da, segun zer olako familia garen. Gu ja berez, beldurtia baldin baginen,
pues claro, imaginatu, egoera honetan, ez? Ja gerta daiteke, bueno, ja beldurra, ez, zeharo, areagoatzea, bai? Baina, da sentimendu bat, maila batean edo bestean, zabaldu dana asko, beldurra. Esatea, zer gertatuko zaigu, eta gertatuko zaigu guri, bai? Eta berriro ere, hemen ikusiko dugu, elementu importante bat, nola lortu, ez transmititu aldako beldurra aurrei, bai? Nire lankide batek esaten zuen, aurrekin egin behar duguna da, zaindu, ez beldurtu, bai? Hori bai dara elementu importantzea da, saiatu ez beldurtzen. Baina, bueno, hor ere, segun ze nolako ezagarriak genitun aurretik gure familian, pues ja berez, baldin baginen beldurtiak, pues normala, jarretuko dugu beldur horrekin, eta egoera honetan, pues, gehiago. Bai, bueno, orduan, azken finean, bi erreakzio nagusiak edukiko ditugu. Bata izango da, babestu, eta hori gertatu da, gogoratzen duzu, konfinamendua egon zenean, etxeetan egotez, eta burbuiak, batzutan garatu da sentimendu bat, nun ze ondo nagoen ni nire etxean, nire familiakin, salbo nago. Hau da, eraso bat dago, etxai bat dago kanpoan, eta nire burbuia horretan ze ondo. Eta batzutan ikusi da, zenbait horrengan gero, hori gertatu da, kostatu zaiela berriro ateratzea, kalera. Eta hori da arrisku bat pandemia honetan, hau da, besteak etxaiak bezala, besteak arriskutsuak bezala, beste pertsonak. Hori da pandemia honen arrisku handi bat, sortzea gizarte bat nun harremanak arriskutsuak dira. Eta horrekin ere bai kontu zibili behar gara. Ezin dugu sortu halako gizarte bat zatituta, bakoitza bere burbuian, gauza bada, burbuia horiek, osasunagatik eta egiten dira, baina kontu zen berriro ere hemen egiten duguna da, justu hori proiektatu besteenga. Besteak dira arriskutsua, besteak dira kutsagarria, horregatik, hobeto nago, itxita, nire gazteluan, bai? Eta hori da beste arrisku handi bat. Eta hori transmititzen badiego horrei, justu eragin dezakegu hori besteekiko garatzea alako sentimendua. Eta orduan oztopatzea besteekin harremanak. Bai, hori da beste arrisku handi bat. Beste gauza bat, gertatu zaiguna, eta nire komentatzen genuen, da, egoera honetan, bukatu zaizkigu iaia proiektuak. Ezin dira iaia proiektuak egin. Beti esan, zer egin gozu, pues ez daki. Ez que ez daki posible ukiko dudan ateratzeak mendik, horrea, ze hor dutan jun, ez jun. Orduan nola da, enmuztu dizkigute proiektuak. Deno dena zer, pues ez dakitu lara, horreko azte buruan, egingo dugu. Bueno, hori eden da beste galdera bat. Horregatik alako gozakit oso gezti sentitzen gara. Eta sentitzen gara nola da egoera baten objektuak. Eta bere da, terrible, ikaragarria eta da, sentitzea sujeto bezala nola da galdu egin dugula zerbait. Hau da, gure fragilitatea handia. Halako egoera batean, batean, ematen du ez da dela iaia ez da. Da sensazio oso, sensazio bat oso larria, ez? Sentitzea, azken finean, zer naiz. Agertzen da hau, eta honen aurrean, zer gara, ez? Sentimendu hori, ez? Kentzen digutela nolala sujetuaren, maila hori, sujetuaren kalitate hori. Eta bihurtzen gara ez daki zerren objektuak, ez? Eraso horren objektuak. Bai, hori ere da sentimendu oso negatiboa. Eta horrek ere sortzen du hori, edo tristezia, depresio bat, edo kriston amorrua. Noski, gero hau, familia bakoitzean, bizitzen da modu batean, bestean, segun ze ideologia dugun, eta deno ditu teoria pilo bat, bakoitza sortu du berea, bueno, normala da, alako egoera batean, hori da, deno saiatzen gara zentzua ematen egoeran, bilatu behar dugu zentzu bat, kendu digute gure lekua, lekuz kanpo utzi gaituzte, orduan deno saiatzen gara berriro gure lekua aurkitzen. Eta hori importantea da, aurkitu behar dugu gure lekua, zein gara, zein naiz ni, honetan, nola ala kendu digute hori,
momentu batean, eta lortu behar dugu berriro esatea, baina, ni naiz hau, nik egin dezake, naiz eta egoera izan hau, naiz, nola ala. Bai, hori ere zalantzan jarri digute. Orduan, guzti hau zen ikusteko, benetan, egoera larria dala, nik ez du nahi alarmatu, baina, da jakitea, guzti hori gertatzen zaigu. Orduan da, guzti horren barruan, guraso bezala, egon, eguneroko bizitza. Orduan, hori da, orduan batzen noain ikustea, alde hori hau da, aurrekin. Lehenengo gauza, esan dizuet. Kontuan hartu, aurre jasoko dutela, pandemia honen eragina, batez ere zuen bitartez. Gauza batzuk zuzenean jasoko dituzte, murrizko egon behar zirenean etxean, zuzenean jasotzen zuten ezin atera, gero, segun zehagina duten musuko eraman behar, burbuiak ezin elkartu kuadrilla osoarekin, eta bai, badaude eragin zuzenak, bai, murrizko egiten dituztela, beraien aukera batzuk. Baina batez ere nola bizi hau, hori jala gure bitartez. Horregatik hori oso importantea da, minaren arabera ikusi nola transmititu egoera hau, nola lagundu eramaten bizitza aurrera egoera honetan. Nola lortu zaintzea haurtzaroa, aurren mundua. Hau da, egoera honen ardura ez da aurrena, da gurea. Bai, pandemia honek erakutsi badigu gauza bat da, helduok ez dugula galdu behar gure lekua. Batzutan, galdu da. Esan da, aurrek utzi behar zaien, egingo dute, bai, utzi behar zaien espazioa, jolastea, eta bar, baina ardura importantenak guk hartu behar ditugu. Aurrek egon behar dira aurren munduan, beraien munduan, ezin dira arduratu egoera honetaz. Arduratuko dira gauza batzuetaz, baina helduek transmititzen dizkietenak, zaindu gauza batzuk, eta bat, baina ez arduratu egoeraz. Beraien, nola da, mantendu behar dugu zainduta beraien mundu hori. Hori oso importantea da, beraien jarraitu behar dute aurren munduan. Bai, ni gaur, pixkat 0-tik 11-12 urte arte. Hemen zaudete hori hau eskuntza eta lehen eskuntzako, gurasoak. Orduan, hor gutxo gara behar dituko naiz, eta gero pixkat egingo deta dinaen arabera, nola eraman dezakego horrela aurrek. Gu, helduok bezala gure lekua hartu, aurrek beraien lekua mantentzeko. Bai, hori oso importantea da. Orduan, klaro, gauza asko aldatu dira, musukoa, ez dakizer, eta batzutan esaten da, eta horrentzako, eta bar, baina egia da, aurre jasotzen dutela beraien giroa, beraien kultura, gure bitartez. Jartzen duen adibidea, zu baldin bazaude, gizarte musulman batean, hor ohituta daude kaletik ikusten emakumeak, tapatuta adibidez, eta hola da. Esan ere, eta horrek jasotzen dute. Izango da ona, izango da txarra, baina esan ere, beraiek nola da, jasotzen dute dagona, duen munduan dagona, eta beraiek bizi dira hor. Bai, beste gauza bada, gure kasuan, ez gaudela gozo honekin, galdu ditugulako, guretzat, askatasuna suposatzen duten gauzak, galdu ditugula, eta orduan, horregatik ez gaude konforme egoera honekin. Berreskuratu nahi ditugu, gure eskubide batzuk, eta gure egoera batzuk bidaiatu, musukori gabe ibili, harremanak eduki lasaitasunean, bai, hurbildu jendearekin, egon jende asko festetan, gauza asko desagertu dira. Ezin ditugu alako festak egin, ospakizunak, gero gorputza ere pixkate iaia etxaia bezala, agertu da. Bai, guzti hori nahi dugu berreskuratu, ezin dugu bizi horrela. Bai, egia da horrek, jasotzen dutela, adibidez, pandemia honetan jaio diren umeak, aurkitu dutela da, beraientzako, horiek ez dute galdu, ezer, 0,2, ia, 0,18, ume horiek, ezagutzen dutena da, etxean edo zenbait lekutan musuko gabe, baina kaletik jendea horrela doa. Eta batek esaten zuen, ume horiek izango dira espezialista begiak irakurtzen, nola, ezin dute ahoa eta beste espresioa ikusi, ume horiek, arrapatuko dituzte begiak eta espezialistak izango dira.
pues igual bai, ez dakigu ze ondorioak, agertuko diren, halako egoeretan. Bai, adibidez, jumonez bain adinen arabera. Pues hori, 0-2 hau meek ez dute hitza, zer da importantena, harremana, ez da important beste zuka dagoela ez dakiz zer nun, ume horiek da ondo tratatu, ondo zaindu, eta hori egiten bada, pandemia honek ez du eragin aukiko beraietan, eta noski saiatu, mugitzen, lorrean egoten, jolasten, eramaten lekuetara, ume horiek, beraien korpultzaren bitartez bizitzeko eta esperientziak ikitzeko. Eta noski ez trasladatu umei, ez du zentzurik, aipatzea bakarrik aipatuko zaien, ez dakit, baina beti bezala. Bira hau ezin da, edo egin behar du borrela, edo ez dakit zer, beste araua bezala. Dauden arau batzuk, aipatu behar zezkien bira, hemen egon behar gara horrela, ez dakit zer, ume txikiei bai esaten zaiela, ez eta behiek ez hitzegin hitza jartzen da. Eta, asaltzen zaie, begira, bai jarriko du berriro hau, ez dakit zer, eta aterako gara kalera, zen badakizu, hori jartzen dugula. Baina, adin horietan ez du zentzurik asaltzea, zer den pandemia, zer den virusa, ez dakit zer. Bai, hau dagoela, baina, beste gauzetan bezala. Hori tokatu zaie, eta gu transmititu behar diegu, zer egin daiteke eta zer ez, halako egoeretan. Bai, gero ja, 6-7 urte, horre bereizten dut, zergatik bereizten dut 6-7 urtera arte. 6-7 urtera arte, horrek ez dute pentsamendu logikoa, ez dute pentsatzen gu bezala. Dute deitzen dana pentsamendu magikoa, oso subjetiboa. Ez da pentsamendu logikoa, horrendik ez da pentsamendu objetiboa. 6-7 urtetatik aurrera, eta gero 11-12 urte, 11-12 urtera arte, jazten dira pentsatzen. Baina horren beste ezaugarri batekin, eta ikusiko dugu. 6-7 urtetatik 11-12 urtetara pentsatzen dute logikoki, baina deitzen da pentsamendu zehatza. Zer esan nahi du? Logika batekin pentsatzen dutela, objetiboagoa dela beraien pentsamendua, baina behar dituzte referentzia zehatza. Hau da, 11-12 urtetatik aurrera agertuko daia pentsamendu abstraktoa, hau da, ideiakin funtzionatu, diskurso teoriko bat. Horregatik, 11-12 urtera arte ez du zentzurik alako diskurso teoriko bat ematea aurrei, berai behar dituzte referentzia zehatza. 6-7 urtetan horrendik asko behar dute manipulatzea, horrein esaten da zehatza, gauza konkretuak, gauza materialak, eta gero, ez hain beste, baina beti bai erreferentziak, irudiak, ez dakizet, eman behar zeizki erreferentzia zehatza, ulertzeko gauza. Bai, ordan guazen ikustea 2-6 urteko horrekin guraso bezala, ordan, claro, beraia jazten dira hitz egiten, eta bai posible dela aipatzea, batez ere 3 urtetatik 6 urtetara aipatzea virusa dagoela, beraiek ja kapazak dira, ulertzen, bai, baina hor zer egingo dugu adin horietan zer da bakarrik esatea, pues badakizu nola, gaixotu zinenean nola egotu zinen etxean, edo ez dakizen, edo, pues halako adibide simpleak, esateko, horrein gertatzen da, hori jarri behar dugu lau, bestela esan digute, gaixotuko garela eta bazpaire eman behar dugu hau, eta kito. Baina, ez dugu larritu behar, da esatea. Jarri beti adibideak, halako adinean, bizi izan direnak. Eta beti buruan eduki dute, gertatu dara zerbait, jarri dugu, gogatzen zan, nola jarri genuen ez dakizer, edo arterkien egitzen dugun ez guztitzeko. Hau da, hori. Baina, lasaitasunean. Eta hau batez ere, aurra nahi badu jakin. Ez gara egon behar beraien gainean. Esaten, gaua, zen esalduko dizut. Ez, pizkat da, adin horietan 2 urtetatik 6 urtetara galdetzen dituzte gauzat, esaten dituzte ordan, momentu horietan aprobetxatu. Alako azalpen, lasaiak eta esatea, baina lasai horrela eta hola, nahiko da, badakizu eskuakin egiten dugula garbitu. Familia bakoitzean dituzuen, segun nolatzen dituzuen neurri horiek, zuen moduan. Horretaren esatiko. Bakoitza bere erabakiak hartuko ditu. Baina, da pizkat horrela, adin horretan ezin dute ulertu teoria. Ez zaila azaldu behar zer den virus bat, ez dakizer, jarri behar zaila pizkat beraiek ezagutzen duten referentzia bat. Eta hori beti, sortzen bada, beraiek interesa badute,
galdetu badute, pixkat erakutsi badute kezka bat, edo, eta beti saiatu, batez ere saiatu lasaitzen, ez areagotzen larritasuna edo urduritasuna. Guri dagokigu jaistea aurren emozioak, aurren sentimenduak. Hor txikiek berez gehiagizkoak dira. Helduei dagokigu jaistea hor, filtratzea, bideratzea. Horregatik ez dugu beldurtu behar aurra. Bai, gero, 6 urtetatik 11 urtetara, ja bai, posible da, ja, baina beraiek seguruena galdetuko dute, gehiago, eta posible da agertzea. Zer dan, virus bat ez daki zer, segun ze aurra den, posible da ez egitea horretaz, eta ematea informazioa, baina esaten dizuena, izan behar da oso zehatza, pixkat beraiek ikusi, pues bira, berrio ere, pues bira, badakizu nola funtzionatzen dute esotasuna, gainera eskoletan eta hori egiten ari da, eta ikastoletan, ez pixkat da saltzen. Pues bira, bero bat da horrela, eretikan gertatzen da hori, eta ez dakizu gertatzen da, baina hori beti berriro ere beraiek nahi badute jakin. Hau da, guk ez diegu txapa eman behar, behin eta berriro, ez. Da batez ere ikusten dugunean beraiek interesa dutela hortan, edo beldurrez daudela, batzutan etortzen dira, igual gelako batek esan du ez dakizerta etortzen dira kezkatuta, eta adin horietan, 6-7 urtetan, nola hasi dira pentsatzen, gu bezala, logika batekin, hasten dira galdetzen errealitateaz. Hau da, 6 urtera arte, errealitate objektiboa ez ari asko importa, dena bizitzen dute beraien subjektibotasun horretatik. Horregatik, 6-7 urtera arte, horrek sinisten dute, horrentzero dagoela, ez dakizer, pentsamendu magikoa dute, baina 7-8 urte inguruan aurrak hasten dira esaten. Eta baina horrentzero, nola? Nundi sartzen da? Tximiniatik, guk ez dugu tximinia. Nola egiten du? Eta gainera, horrentzeroren oparian, zegoen papera ez da nire urte betetzekoa. Bai, gara, hasten dira, errealitate objektiboaz jabetzen. Bai, orduan, horregatik, egia da, ja pixkat objektibotasun bat eman behar diegula. Ja ez da nahiko azalpen magiko bat, pixka, ez nahi dute jakin. Eta gainera, oso importantea da adin horietan erantzunak ematea. Zen, 6-7 urtetan duten kuriositate hori hasten denean galdetzen ez da itzali behar. Oso importantea da, zer ikusi daukaria gero ikasketakin. Hau da, orduan bidea eman behar zaie galdera horiei. Batzutan galdera zailak dira, eta igual esan behar dugu bitxoit. Begiratuko dut, pentsatuko dut, eta bueno, bian edo entzi, esango dizut, dakiten nola erantzun, zure galderari. Gero kontuan hartu, 6-7 urtetan agertzen dela elemento importante bat, eta da, aurrak hasten direla jabetzen eriotzaz. 6-7 urtera arte, eriotzaren kontzeptua ez dago, horrenan. Beraiek bakarrik pentsatzen dute, desagertu zaitezke ez, baina magikoki nola gara 6 urtera arte pentsatzen dute iraunkorrak direla. Horregatik, beraiek ipuinetan, otxoa jaten du txanagorritxo, eta txanagorritxo ateratzen da, zirik. Beraientzako hori posible da, nola da. Baina ja 6-7 urtetatik aurrera, konturatzen dira, eriotza dago. Eta horregatik pandemia o virusa, ja lotzen da horrekin, ja da kezka bat beraien bizitzan, interesa dute horretan, hiltzen gara, horregatik hiltzen gara, zein hiltzen da, eta justu 6-7 urtetatik 11 urtetara prozeso bat dago. Hasieran eriotzaren kontzeptua ez da zehar orokorra. Hasieran hiltzen dira zarrak, hiltzen dira ez dakizer, baina ez denok, nola ara. Baina ja, 11 urtetan justu bai, hor ja orokorra da ja eriotzaren kontzeptua. Hor ja konturatzen dira denok hil daitezkena. Hor ja gizakion ikurra, hiltzen garena. Bai, eta gauden mila gauza, mila faktore hiltzeko. Bai, horregatik ere, adina hauetan kezkatu daitezke gehiago asunto honekin. Entzuten badigut, entzuten badute, behin eta berri, igual karo txango da, eta revista informatiboki, eta behin eta berri, ez dakizen bat hildakoak, ez dakizen bat, eta beraiek entzuten dute, eta gainera
komentarioak egiten baditu, oi, Dios mío, ez dakizen begira, pues claro, beraiek, ez? Horregatik, esaten duzuen kontuz, aurrekin, zen ematen du, ondoan daudela eta ez direla jabetzen, baina badakizuen dituztela kriston antena ona, eta jasotzen dute. Horregatik, guri dagokigu, ez da eskutatzea egoera, ez da hori, ez da gezurra esatea, ez da gertatzen bai, gertatzen da zerbait, hau da, hau esan digute, hau da dakiguna, esan dizuena, familia bakoitza, ikuiko du bere modua, bere teoria, eta hori esango dio bere aurrari. Horretan ja bakoitza erabatiko du. Bira, honengatik, hau da egoera, eta guk erabatik dugu horrela egitea. Eta listo, baina lasa, gu arduratzen gara, mezua da, zu lasa, gu arduratzen gara. Zuri dagokizu, hau eta hau egitea. Hori bai, hori da, zukoa jarri, edo eskoa garbitu, edo, baina beste guztia heldu eskutan dago. Zuzegi ez daudea esku handian. Bai, neuzot hori oso importantea dala, eta horra jakitea, bale. Nola da transmititu horrei, bai, egoera zaila da, ez jakintasuna badago eta hori, baina horren barruan gu badakigu nola zain duzu. Eta mezua da, egoera honen barruan, gu jarraituko dugu zumaitatzen. Hori da importanteena, azken finean, horre importantzaiena da hori. Eta guzti hau gertatzen ari da, baina gu zer da txarra gertatuko zaigu, familia bezala, eta mezua da, lasai, gu familia bezala, jarraituko dugu, berdin, gure harremanetan, hori da importantea, beti salbo jarri horrekin ditugun harremana. Hau da funtsezkoa horrentzako, berdin du pandemia, berdin du ez dakizer, da nola salbatu beraiekin harremanak. Bai, hori da funtsezkoa. Bai, egiten badugu nola da hautsi, batzuetan egia da, sortzen direla egoera zaila. Horregatik, saiatu behar gara lehen berreskuratzen, nola transmititu gore aurrei, lasai, egoera txarren egon gara hori, baina zuentzako gaude. Bai, eta ojo, baina hau, ez dugu nahastu behar, ni goratzen dute konfinamendua egon zenean, etxeetan, goratzen duzu ezer reakzioa egon zen, lehenengo guretan, etxe guztietan, aurrekin, zirko bat, bihurtu zen, gero interneten zeuden bideo horiek, agertzen ziren, egizaten artista horiek, ez da, dantzaria, musikaria, bere senalabakin egiten gauza zoragarriak, oso sorte handia dute, baina, nero ezin dugu hori egin, ez? Eta orduan zen, nola entreten ditu denbora guztian gure aurrak, ez? Eta hori izan zen normala, erreakzio bat. Baina gero nik uste dut pasazirenean, egun batzuk, ja ziren konturatzen, esaten, hau ez da posible, ez? Aurrak ere entreten ditu beharko dira beraiek, ez? Eta hau da importantea, hau da, gu zainduko zaituztegu, baina zuek ere baditu zuen gaitasunak jarraitzeko zuen bizitzakin. Hau da, nik ez dut egin behar gainbabesa. Hau da, babestu bai, osasun neurriak bai, baina beste guztian ez erorik gainbabest horretan. Nolain gaizkin agoni, porque azkenean da proiekzio bat, nolain gaizkin agoni, zaindu behar dut gehiago nenunea. Baina azkenean da, ni sentitzen naizelako arriskuan, eta guan nola da proiektatzen dut hori, erabiltzen ditu nire aurrak, kontzientekin nola bideratzeko nire angustia hori. Orduan, zaintzen ditu gehiago eta sentitzen naiz ondo. Orduan, kontuz horrekin. Konfiantza hori bere egin da, gaitasuna dituzte. Eta lasai da gaude, haiek dute autonomia entretenitzeko, seguzea bila dute, guk ez diezkiego eman behar soluzio guztia. Hori importantea da, zaindu bai, baina nez eman soluzio guztia. Beraiek sortu ditzakete ere soluzioak, gu zaintzen badugu ingurua. Ingurua lortu behar dugu izatea gehiagizkoa beraientzat. Gehiagizkoa bihurtzen bada ingurua, gehiagizko tensioa, gehiagizko larritasuna, gehiagizko urduritasuna, guregan, eduongan, orduan bai aurrek egin dutena izango da blokeatu edo berri ere erreakzionatu. Orduan bai, hasiko dira gaizke, orduan bai tokatuko zaigu lan gehiago, nola bideratu, beraiengan sortu dugun tensio hori. Nik horregatik esaten dut, etxe bakoitzean, bikotea baldin bazarete, bakarra baldin bazarete, lagunekin, ez dakizeikin, bilatu, momentu honetan netzat oso importantea da nola bilatu pertsonak, nola da gure artean, elkarri segurtasuna emateko.
oso importantea momentu honetan. Zertarako gu hobeto egoteko heldu bezala. Bilatu norekin, nun egon gaitezke gu hobeto, etxean baldin bagara bikote bat, nola txandakatu, nola egin, ez transmititzeko gure angustia, gure larritasuna. Bai, eta gero hori jakin, mantentzen badu hori, jakitea, beraiek ere gaitasunak dutiko dituztera. Guk ez dugu dena egin behar. Gu egin behar duguna da mantendu, gutxieneko lasaitasun hori, segurtasun hori. Orduan beraiek martxan jartzen dituzte, beraien baliabide autonomoak. Hori oso importantea da. Badago pelikula bat, komentatzen genuen leno, La vida es bella, ezagutzen duzue, eta da hori, gizon bat eta bere mutikoa sartzen dutela kampo de konzentrazio batean, naziek eta horrela. Eta gizon honek egiten duna da, bere horrari, nola da esaten dio jolas bat dala, eta ezkutaketan ari direla, eta froga batzuk egin behar dituztela, aurra eskasotzeko daudela alako egoera larria. Hori da estrego bat, baina, metafora bezala, interesgarria da, hor nola heldua egiten du gehiagizko giro hori ez iristeko bere mutilaren gana. Bai, eta mutila ez jasotzeko ezin duena jaso. Ez hori da pentsatu behar duguna. Haurrek ezin dute jaso aldako errealitatea. Ez dituzte baliabideak hainbesteko egoera aurrera eramateko. Hori guri dagokigu. Bai, beraiek egin dezaketena da, horren barruan beraien egin. Bai, duan, nik hau ja, dongo dizu eta hor du bezala, pandemian eta beti, komunikazioa zuen aurrekin. Zer da komunikazioa? Komunikazioa da lehenengo heldu bezala entzutea gure aurrei. Hau da, guri dagokigu lehenengo entzutea. Entzutea zer esan nahi du? Interesa eduki gure aurren gara, da, zer gertatzen ari zanien. Eta, batez ere, alako egoera batean, beraiek egon daitezke, batez ere, ja, 6, 7, 8, 9, 10 urtekin, egon daitezke emozio batzuekin, sentimendu batzuekin, eta guari egon beharko geniateke. Eta, zer egin behar dugu gure aurra, baldin badago gaizki, sentitzen badu beldurra, dakizet, erantzun importante bada, ez kritikatu, ez ukatu hori. Batzuek, ez da inbesterako, ez izan beldurti, ez. Beti ez deskalifikatu. Gure aurra eta hau, egoera honetan edozein egoera. Beti, gure aurra trasladatzen digunean, komunikatzen digunean bere emozio bat, bere sentimendu bat, egin behar duguna da, entzun. Entzun eta interesa eduki. Abai, beldurra ematen dizu, eta nola zaude. Beti jaso, hori da importantena. Sentimenduak ez dira kritikatzen. Jaso egiten dira. Bai, jaso, entzun, eta esan bega, etorri erekin, ogazen egitera ez dakizer, hau da, eutxi, bere egoerari. Bai, gero nahi badugu, eta bera, badago, hitz egin dezakegu berarekin. Eta, baina aurrei ez diogu esan behar, batez ere zer egin behar duten. Egira, eskegura eta zuk egin behar duzu hau, ez duzu egin behar bestea. Ez hori da dugun ertura, guraso bezala. Diskursua eta zer egin behar da. Eta zer ez da. Eta ez, da gehiago, zatea, eta zu zer egin dezakezu. Eta pentsatu duzu zer egin dezakezu, hobeto egoteko, edo hori gainditzeko, eta orduan bai, nahi baduzu nik esango dizut, nik zer egingo duke, nola ikusten dudan, niri gertatzen zailanean nik zer egiten dudan. Orduan bai, gure aholkua, gure proposamenak eskaini, baina ez egin behar duzu horrela eta bestela aurre egiteko zure sentimenduani. Bai, oso importantea da jasotzea, esatea bai, zu sentitzen duzu hori, pues listo, gertatzen ari zaizu. Nik ez dut esan gehiagizkoa da, gutxienezkoa da, ez, jaso, eta gero lagundu bideratzen. Guri dagokiguna da bideratu. Aurre, egin dezakete gora, beti asimetria. Gurasoak ez gara sartu behar beraien baina. Beraien gehiagizko emozio eta sentimendu horietan. Hau badakit, hau da, teoria, eta badakit, noizbenka gertatuko zaigu, eta ez da garria. Gainera horrek ikusi berotez garela perfektua. Ez da guarazorik noizbenka, aserretzea, baina hori ez da izan behar orokorra.
hori da asuntua, hori izan behar da, nesteka, bueno, bai, eta behar badakite, askotan sakatzen badute botoi hori, gure bai, sartu egiten dugula, bai, baina hori da garria, orokorrean mantentzen badugu alako gire egokia, eta komunikazioa, gu askotan espero duguna gure horrekin da, beraiek, kontatzea guretzat importantena dana. Askotan galditzen dugu, zer moduz ikastolan, zer egin duzu gaur eta hori, eta, baina zer egin duzu, eske ez daki zeinek, kendu dit borrakoma, baina zer egin duzu, eta bera kontatu dizu importantena dana berarentzat, batek kendu diola borrakoma, eta gu esatu, hori ez da importantea, ojo, adi egon, beraia kontatzen dutena, da importantea dana berarentzat, guretzat tontakeria da, porque claro, 6 urtekin, 7 urtekin, 8 urtekin, 10 urtekin kontatzen dutena, ematen dituzten argudioak, arrazoiak tutunak dira guretzat, simpleak, ez deskalifikatu, kontatzen dizutenean zerbait. Adi, entzun, garrantzia emana, bai, hori gertan, eta zer, ez zu gustatu, eta gero, saiatu zaitezke esaten eta, zer egin duzu? Baina, bueno, ez batu kontatzen, lasai, horrek ez dute kontatu behar, hori importantea da. Sortu behar dugu komunikazio giroa, eta komunikazio giroa ez da galdeketa bat. Ni galdezen zut eta zuk erantzun behar didazu, ez da hori. Eta gainera, gu adi bat gaude, eta jasotzen bat dugu beraien benetazko komunikazio hori, beraien erantzungo digute gehiago. Bai, hau oso importantea, eta garai honetan garatzen da familia batean komunikazioa. Lehenengo urte hauetan, 0-6 eta gero 6-7, 11 urte nibit esaten den. 7, 8, 9 urtetan, hor dago garai bat nun aurrak, teorikoki, daude pixka lasaiago. Da garai polita, zeren horrendi sinisten dute helduaren gan. Pero, 11 urtetatik aurrera, ja, juten dira, pixkat, ja, kideen artean, fidatzen gehiago eta heldua hori, juten gara galtzen, gure garrantzia hori. Horregatik da gare polita komunikatzeko, kasu egiten digute. Nola da, gara jotan, planak egiten dituzu eta zergen gau guazen mendia, bale, 11 urte guazen mendia. Azte rollo, zurak izan. Bai, horan aprobetxatu gara jauek komunikatzeko zuen seinala baki. Gero, nerabeak izango direnean, baldin badago ja komunikazio giroa, nahiz eta zaitasunetan jarriko da, zaitasunetan, baduzue ja espazio hori sortua. Hori oso importantia da. Eta hori da, orain, familia batzuetan nahi dute hasi komunikazioan aurrekin nerabeak direnean. Eta gara hori ez da egokia, ez da erresa. Gara hortan beraiek ja ez daude prest. Ez badago horretikan ja eraikita komunikazio espazio hori. Horregatik eta pandemia horretan, pues bueno, ja dino horietan, izazpi behatzi. Halako kezkal balin baituzte, baina honetan edo edozen gaietan. Zer, karo, hemen ari gara ez egiten pandemiaz, baina importantea da pandemianen barruan beraiek jarretzea kontatzen beste gauzak. Eta ez zentratzea pandemian. Bakarrik, pandemia gertuko da beraiek. Agertzen badute, ikusten badugu benetan ari dala eragin handia ukitzen gure aurrarengan. Eta duan saiatuko gara lasaitzen kontenditzen hori, baretzen, beraz daukan gehiagizko emozio hori edo sentimendu hori. Bestela ez, bestela da gurea, helduok egon gaitezke teoriakin, besteakin, besteekin eta zer, gure artean bai. Aurre joanik ez dagokie hori, iritsiko zaie. Ni beti esaten dut, haurtzaroa, salbatu behar dugu, zaindu behar dugu, aurrak izan behar dira, eta aurrak izateko helduok izan behar gara. Bai, lan deretzat, hauek dira funtsezko elementuak. Eta bai, hori dizituko naiz, eta nahi baduzuen, igual duzuek galderaren bat, komentarioaren bat, edo zer eta gian nik ez dudan aipatu, espero zer duten beste zerbait, hitzaldia, esan lasai, eta nire esku badago, esango dizuen. Baina, netzat hauek dira funtsezko elementua. Ulertu, zer gertatzen ari zaigun, filtratu gure aurrekiko hori, eta gure aurrekin adinaen arabera, ez gezurra, baina lasaitasunean, adierazi sortzen denean. Ez obsesionatu,
bai? Eta, bueno, dauden neurri horiek, pues, eraman lase, pues, nik esaten du, pues, hotza egiten dunean, bufanda, txanoa, eta berokia jarri behar dugu, pues, jarri behar dugu, musukoa eta garbitozkoa. Piskat horrela, esan, bueno, esan digute, egin behar duguna hori, ez gaixotzeko, pues, neguan ere jartzen dugu hori ez gaixotzeko, eta ez gaixotzen, pues, bueno, antzekoa da, eta ea horrak, eta bueno, eta gero noski daudenean murrizketak, osan begira, pues, eskezin dugu egin, honegatik, eta pito. Baina bai, mira, hori ez du komentatu, hori bai saiatu zuen mantentzen, zuen aurrekin, beraien behar dituzten esperientziak. Oda, pues, mendira jun, batzara jun, lagun batzuekin elkartu, ez dakizen, aldana, egoera honen barruan hori bai, saiatu mantentzen, nola da, beraien esperientzien aberaztasuna, ez itxi etxean. Bai, eta pantailena ez dut gire goztabaldu gehiago. Bai, bueno, honekin. Eta hori, ez itxi etxean, esaten dugu, ez zaila dagoen dena, orduan, ez. Honen barruan, bilatu bidea, horren mantentzeko, beraien gorputza, beraien mugimendua, beraien jolasak bizian izateko, kontuz horrekin, hori saiatu ez murrizten, handen gehiena mantendu esperientzia zabala. Bai, eta gero pantaila, pantailak eta teknologia, orokorren, kontuz. Desberdina da, pantaila eta teknologia erabiltzean nizbenka osagarri bezala, lagungarri bezala. Bai, berta daiteke, egun bat, ezak honean jo, eta, bueno, ordu erdi bat, jartzen diozu ez dakizer, aurrari, usten diozu jolasten ez dakizerekin, bai, baina ezin dena da pantailek ordezkatzea gure harremanen. Gaina kontuan hartu gauza bat, orain ikusten nahi naiz, eta ez bakarrik pandemiagatik, askotan ni entzuten nahi naiz, aurre kontatzen didate. Karo, ja, altzatzen dira eta ja, hasieratik gozatzen dute pantailarekin. Jazten dira pantailarekin. Karo, errezago da. Aurra engainatzen zaila aurrari. Pantailarekin, jantzi, eman, eta, klaro, aurra ez da jabetzen egiten ari dana, ziraia. Kentzen diogu esperientzia bat. Hau da, zu altxatu zara, zu jazten ari zara, zu gozatzen ari zara. Hori da autonomia, identitatea. Eta gero, zaitasuna jartzen baditu aurrak, guri dagokigu nola bideratu hori, nola lortu gure aurra jaztea, nola lortu gure aurra gozatzea, eta, klaro, hor usten badugu pantailak edo teknologiak ordezkatzen gure harremana, klaro, gero nahi dugunean, aurra ja ez digu kasorik egingo. Zen, klaro, bizitzan erantzunak eman dizkiona izan da pantaila. Eta gu, guraso bezala, ez gara egon momentu horietan. Ez dugu harremana sortu berarekin, onerako eta txarrerako. Ez utzi dugu teknologiaren eskutan soluzioa, komunikazioa, harremana, kontuz horrekin, ez utzi ordezkatzen. Beste gauza bada, ondo erabilita, adian ara noski, 0,2, ez nuke erabiliko. Eta, bueno, 0,2, 0,3, 0,4, eta 0,5 nahi badakit baina azten direla. Baina, txikiekin, badakizue batez ere 6-7 urte arte esan dizue pentsamendu magikoa dutela, aurrak sartu egiten dira pantaila. Ez dituzte defentsa handia, nahaztu egiten dira, mundu hori nola da sartzen zaie eta ez dituzte defentsa egokiak. Horregatik, pantaila horren ezin dira aurrak utzi orduak eta orduak. Pantaila horrean jartzen direnean, gu jakin behar dugu zer ikusiko duten. Agian beraiekin lehenengo handia ikusi, eta gero beste batean ja badakigu zer ikusiko dute, ikusi dezakete, zaindu. Zuek ezagutu zer ikusiko duten, ze baloreak ere garatzen ari diran ikusiko duten hortan. Zain hori sartzen da, kontuz horrekin zaindu. Eta gero ja 6-7 urtetatik aurrera, lehurtu. Horren aldekoa naiz. Jarri orduak, jarri sistema bat, familian horrela eta horrela erabiliko da gure etxean teknologia edo pantaila. Bai, ondo. Eta ez erabili zigortzeko, ez da hori. Erabiltzen da, ondo portatzen bazara, gehiago. Gaizki portatzen bazara, kendu. Berriro ere, ordezkatzen ari gara pantailen bitartez, harremana, bilatu beste sistema, beste ondorioak, logikoagoak. Ez baduzu jasotzen, orduan, ez duzu aterako bian jostailu hau. Jaso gara, ni jasotzen badet, biak jostailu hau gabe. Etzi berriro, saiatuko gara. Hori da ondorioa logiko bat, listo.
Baina ez, orduan, makinita gabe. Bai, ez, saiatu ez erortzen hortan. Badakigu nozenka, denok erortzen gara alako batean. Ez, baina, ez utzi ordezkatzen. Kontuz teknologiarekin, kontuz pantailakin. Ez utzi horrekor, erresaladako. Azken finan galtzen ari gara gure harremana, hori da tristena. Eta gero nahi dugunean komunikatu, klaro, ja ez dago. Horrek dute, utzi pakean, ni pantaila dauka. Ez dugu itzegin, hori zer nahi duzu. Eta esaten duena, bai, 11 urtekin saiatu orduan komunikazioa sortzen. Ja, ezin da. Kontuz, pandemia honek areagotu egin du hori. Bazegoen, baina egia da, kristona abiadura eta presentzia hartu dula teknologiak eta pantaila. Kontuz, eman bere lekua, erabili modu egokian, nik ez dut esaten zehar negatiboa denik, baina ondo bideratua eta hori ez utzi ordezkatzen. Zuen gurasoen rol hori eta zuen aurrekin duzuen harremana eta komunikazioa. Bai, bueno, hori jazta, honekin hori jaztuta da. Bueno, pues nire zuen arremozue galdera den bat, hausnarketa bat, iritzi den bat, pues komentatzen dugu. Bueno, kaixo. Kaixo. Niri zaila gertatzen ari zait, nire kaso pertsonalean etxean daudea, txikia 5-6, bestea 8. Orduan, aipatu duzun, guk guraso eta eredu garen hortatik, nola zailtasuna dator, gure harremanak, gure lagunekin eta familiakidekin, dagoen izeba, igual etxetik kanpo dauen guztiekin, arregia, nola egin duen beraiei, eta nola azkenean aurreitziak, epaituak sentitu izan gara eta epaitu izan dugun paregabe, modu zeharko askotan, ikusten nola hori eragin dut eraienan, eta batzutan malabarrak egin behar ditut, nola beraiek berrepente jokatzen dute, dauden arau guzti horrekin, nola eragin dut beraien erarteko harremanetan, inkluso, adibidez horretan, lehenkoan guzti horretan da txutxego duna, eta sartzen dira askotan hori batean, guzti musutuak edu eta bajatik dituzte txutxego. Eta de repente, alabak antxazan, eta pixka baztertu zen, bajatean izan, hori, distantzia, eta osea, bai, gauza marzianoak, sozializazio normaltasun hori berreskutatu nahian, azkenak bera jasotu hori, dago berentu bat, bertigoak ikusten ditut egin arteko harreman eta ez egin gabetzen. Bai, egia da ez da berreza, porque hori, ez da bakarrik gure eragina, ez, karo, daude gizartean, eta egia da, hori, denetatik entzuten dutela, bizitzen dutela, gero ere hor bat eta segun nolakoa den eta bat, horregatik esaten duen alakoetan da esaten berak egiten badu hori, esaten genuen aleno, guk esan dezakegu, zergatik gara egin hori, ez distantzia da, eta logikoa da, esan, bueno, pues vale, zuk egiten badu horrela, lasai, hau da, esaten genuen, eutxe hori, eta lasaitu, adimada gehienizko zerbait, ez kritikatu, bai esan, baina hori, bai, bueno, zuk egin, sentitzen bazara ondo hori egiten, baina ez da beharrezkoa, lasai, egin dezakezu bestela, eta bueno. Baina ez sartu, hor batek erakusten dunean, tensio bat edo batzutan ere egiten dute, karo, adina hauetan esan dugun, eredua, adina hauetan gustatzen zaie egitea beste bezala. Hori ere da gauza bat ez duguna komentatu, baina horrela ere ikasten dute, horregatik ikusten dute, igual egiten duna, hori egiten duna ez dakizeinek edo familian, amona eraitona, bai sartu diela pizkat beldurra, esan diek, denetatik, eta bero, nik egin horret, ez? Azken finean, eredu hori esaten genuna, ez nahi dute heldua bezala izan, ez, ja, adin horietan, ja ikusten dute, eta batzutan, bapatean igual, daude lasai, eta ez dakit, busuko alurrektik, eta bapatean, gogoratzen dira, eta kriston neurri hartzen dute. Bueno, alako inkoherentziak ikusiko ditugu adina hauetan, hori, horregatik esaten izuen, gurea ez da reakzionatzea. Zer egin duzu, baina baizik eta, hori, zuk esan duzuna, zer gertatu zaizu, edo zagatik egin duzu hori? Garatu zaila horregitzia eta beraien arteko paiketa.
Ja, claro, hori zaila da, esan nahi dut, gu egin dezakeguna da, gero gure aurrarekin, esaten genuna, hitz egin, lasaitasunean, eta esan, ikusten dut, zuen artean bertatzen da, hori, eta zeba, eta, baina, bueno, beraien taldean nola da, baldin badode horrekin, pues tira, esan, zu badakizu, guretzat ez da beharrezkoa hori, edo segun familia horretza, baina, tira, zuen taldean erabaki baduzue hori, pues ez, zuek egin, ez? Zan nahi dut, importantia da esartzea, alako konfrontazioan ez bada zerbait noski, bada zerbait arriskutsua, edo behizer, ordan esango diego, hau bezin da. Berriztu behar dugu noiz den legea, edo aragua, eta hor da horrela, hori ezin duzu, edo hori egin behar duzu, ez? Horretan ez dago galderarik, bai? Baina alako egoera batean, ari dira modu batean egiten, bakarrik, guretzat importantia da, ea gure aurra ari da keskatzen gehiagin, edo gaizki pasatzen. Hori da interesatu behar zeguna. Eta ondo da zaude. Zergatik egiten duzu, eskerderok egiten dugu, baina ondo zaude. Edo zaude, beldura handia duzu. Orduan, detektatzen badu, beldura handia duela, orduan bai, pixkate utzi behar diogu, eta esan, lasai, eta, segun zari haukan, hori lasaitzen jauten bat ematen, edo, orduan bai, baina baldin bada beraien arteko errito bat bihurtu dana taldean, eta ikusten dugu bera ondo, ez dugu postila. Esan nahi dut, 6, 7, 8, 9 urtekin badakizu errolakoa diren, beraien artean, beraien jolasetan, nire esaten dut. Adi egon gaitezke eta ikusi zer gertatzen ari zaio gure aurrari, baina ez sartu gehiegi beraien artean. Orain, gurasoen txat, horietan, gehiegi sartzen ari dira gurasoa. Ezin dugu sartu eta esan ezkene aurrari beste egin dio ez dakizer, eta zuk orduan egin, esaten duena, ez esan zer egin garriten. Utzi pizkal beraien artean konpontzen, eta gero, detektatzen badu, benetan dagoela zerbait oso bezegokia, itzen gure agarrekin, baina bestela, ez sartu erdian, porque adin horietan, badakizuen olakoa dire, eta justizia ez dago, denek egiten dituzte gauzak ondo, gauzak gaizki, ez da gurea, asko gurea beti ondo eta bestea ez. Denek egiten dute benetan, baina gero moldatzen dira, ez bada sartzen erdian, heldu bat, konponduko dira, sartzen bada erdian, heldu bat, akabo, porque ordan ja, ez que zuk ez duzu egin behar horrela, egiten badizute horrela, zuk egin ez dakizer, ordan ja, beraien moldatzen dira horren artean, eta karo, gure ikuspegitik, guk ez dugu ikusten, baina beraiek bai. Beste gauza bat da, ikusten baitugu balore desegokia gure aurraren gan, gero gure dagokigu gure aurrarekin landu balorea, esan duzu. Mesedez, ikusi ez egin horrela, ez esan hori edo tratatu hobetu zure laguna. Venga, zer gertatu zaizu. Bai, saiatu gaitezke. Baina bai, eskerri bai dara gauza bat gertatzen dana, oso batzutan jolasten dute virusarekin, gero eta zer, eta bai, batzutan hau batzu benetan beldurrez daude, eta hori da, importantea, detektatzen badu benetan beldurrez dagoela gure horra, orduan bai, ikusi behar dugula nola jetxi beldur hori, orduan bai. Baldin bada pixkatola ohitura bat sortu dena behin artean, eta ikusten dugula zen gure horra, bueltatu bezaieko izpilua nola da, baina lasai, ez badago gaizki aurra, ez dugu, gertatu dira dago, batean denek erabakitzen dute, egiten dutela horrela, ikusi dutelako, ukon garekin, zeo bezalkatu zaitezkete, ez egiten dugu horrela. Beraien, rito bat bihurtu da, eta sentitzen dira helduak, lehenkoan, niri altetzea dituzian, nire batek esatzen, bere biloa beteko zitula 6 urte. Eta oparituko zioten musukoa. Esan du, kontxo, claro, rito de iniciación orain, 6 urtekin musukoa. Eta du, bueno, en fin. Bai. Duela urtea etxean, aurrik zarnak lagunte bete berri ditu, eta txikia deskonfinamentuan jai ezan. Orduan, gure gurasoak, bere bikotearenak eta nereak ez dira gure herri berdinean bizi, Antxonamonak.
Eta, bueno, nire esan pixka bat kezkatzen da, batetikan, jaio berria, mankaila bete dauzkan hau da, kasik oso gutxi ikusi eta goxatu dute, eta, bueno, era horrendikan, esnatzen ari da mundura, eta, bueno, eukiko dute denbora. Baina egia da laguntzeko barekin, azken urte bete honetan, gure trabajazioak ere egin ditugu, baina oso gutxi egon dira Aiton Amonak eta bera. Gu ere, bueno, egoera zaba eta saiatu bera, Aiton Amonetaz ez tiratzen, moldatu bera, bikotea eta bion artean horren zaintzarako, saiatu bera Aiton Amonak eskargatzen zehar hortatik, baina egia da, kezkatzen egoera pixka bat orain, gure aurrak Aiton Amonekin daukan edukibe, nire gustatuko litzaidaken konexioa berreskuratzeko, gurasoak ere helduak dauzkagu, kodiko ezberdinetan daude Aiton Amonak eta aurra laburterekin, eta, kezkatzen hau pixka bat. Hori egia da, bai, hori bai dala eragin zuzena, ez? Hori egia da, bai, justu hor txiki batzuk, bere Aiton Amonakin, batzuetan bere osabaize batin bizitzen badira, egia da, familiak sakabanatu egin dira, nola, ez? Bai, hori bai dala, hori adibidez, pantailak eta hori teknologia bai lagungarri izan daitekela. Kasu honetan, bai, ez justu, kasualidadea, hor duzue adibide bat, erabil daiteke mode egokian teknologia, presentzia emateko Aiton Amonari. Eta hor bai, gure dagokigu pixka presentzia hori ematea. Argazkiak erakusten, kontatzen gauzak Aiton Amonenak, beraiekin hitz egiten, orduan, gu nola lortu behar dugu presentzia hori ez sortzea etxean. Bai, hori landu behar da hori importantea da. Hori imaginatu hori gertatzen da eta gertatzen zen leheno, eta edama jote bazen bidai duze batera. Beti oso importantea da nola mantendu presentzia hori. Hori zaindu behar da. Hori, Zoom eta dako gozakin, bai, Aiton Amonekin mantendu harremana, etxegin Aiton Amonak bidari gauzak aurrentzako, ez gauza materialak direlako, baina objeto horien bitartez, edo joko horien bitartez, ez eta zuek erosi, eta esan, mira, Aiton Amonaren partez, ez dakit zer, hau da, mantendu simbolikoki, presentzia hori, bai, egia da, bestela pena da, eta gaina txikia dienen eta hori justu gara jortan, nola da, pertsona esanguratsuak dira beraiekin egoten direnak. Ez badira egoten beraiekin ez dira esanguratsuak, eta pena da, justu, ez? Hori bai dala eragin latza, ez, egoera honetan. Bai, ni hori, saiatuko nintzateke, ez zaintzen hori, ez? Eta nekagarri izan batzutan eta horrela, baina bai argazkien bitartez, objetoen bitartez, egitean, pantalla, bestea, ez, Aiton Amonaren presentzia, eta horrek ikustea importanteak direla, Aiton eta Amona. Aitona, esan dit, eta zer, ikusi du, bidali diozuen marrazkia, guazen egitera Aiton eta Amonaren txan marrazki bat, guazen ez dakizer. Mira, beraien bidali digute zuentzako ez dakizer. Bai, alako, bai, landu hori, bai, bestela pena da, bai, hori egia da. Hori gogorra izaten ari da, hori bai izaten ari da gogorra, zegoen honetan. Bai, saiatu eta bat ez txikiek, porque, beste gauza bat, ja, 6-7 urtetatik aurrera esaten genuna, nola da, beraiek ja ulertu dezakete hori, baina txikiek ez badute ikusten, ez daude. Hori da arazoa, ez badaude, ez daude. Nola ala, desagertzen dira oso erraz. Horregatik mantendu behar da presentzia hori. Batez ere 6 urtetatik bera, bai, landu behar da, bai. Bai, zagak pena. Bai. Bueno, espero lagungarri izatea, esan dizuet hori, errezetak ezin duten baten, bisaiatzen ez, osnarketak eta hori gero zuek, zuen erabakiak hartzeko, ni bete esaten dut. Daude marra gorriak eskuntzan, beretzat marra gorriak zentzen dira, ustea aurrak, edo gaizki tratatzea, eta bestea da ere gehiegi babestea, dira, bi estremoak. Horien barruan, egon daitezke estilo desberdinak, ez da existitzen heziketa perfektoa, bakarra, eta orduan gero norbera hartu ditzake bere erabakiak, ez baditu gainditzen marra gorriak, eta bati gustatuko zaio gehiago ez dakizer eta besteari bestea, ez da existitzen, saltzen badizuete existitzen da alako heziketa perfektoa,
pues, ez da existitzen. Gizakion ikurra da imperfektua garela, eta gure aurrak, eta esaten du, gure aurrak eta gizakion desberdinak gara gure gurasoen akatzei esker. Zerbait gaizki egin dutelako gurekin, orduan bilatu ditugu gure baliabideak konpentsatzeko hori, eta horregatik desberdinak gara. Bestela makinak izango gainateke, edo berdinak. Osak, eskertu behar dugu gure gurasoi ez egitea dela ondo gurekin. Badagot autore bat, Winnicott deitzen da, horre definitzen zuen, esaten zuen, nahiko ona den ama, ere garaian zentzen amaz, ez? Amea zentzen duen eduan, nahiko ona, erderaz zela amare suficientemente buena, nahiko ona, ez perfektua. Nahiko ona den gurasoa, hori nahiko ona, zinda perfektua izan, nahiko ona. Pues bueno, ánimo, eta bera bukatzen dan. Venga, beste bat artea.